ikan edo eguneko handitan alakoak entzuten badituzue. Nadie se sorprenda si a las tantas de la noche o del día escucha Gora la Potrusia eta horrelako lasarte horian gaude eta. Kasputian, Gorian, Gora la Sartoria eta goragoa San Pedroa. Jakinatazue herri honetan apuntatu nahi zuen guztiarentzat ateak irekiak daudela. 70 bat neska mutil gara. Animo eta eskerrik asko. Gora la Sartoria! Gora San Pedro! Gora Beta! Betane! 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 Kaixo guztioi, alboka abezatzak eskerrak eman dizkie alkate eta udalbiltzari San Pedro jaiei hasiera emateko aukera eskaintzeagatik. Eskerrik asko guztioi. Gora alboka! Gora San Pedro! Gora la Sartoria! Eskertu nahi dizuet solaskidea bakoitzari emandakoa eta emateko geratzen zaizuen guztia. Mila esker! Gora San Pedro jaiak! Solaskidei eskerrak eman nahi dizkiot eta nire umetxoi euskara! ¡Aupa San Pedro jaia! ¡Gora arte! Solaskide, zuk beti irabazten dezu. Alde batetik, euskora dut trampolina da. Eta bestaldetik laguntzeko eta bidea errazteko prest dauden lagun eskuzabal batzuk dira. ¡Gora San Pedro jaia! Neri, izugarrizko poza ematen dit, kandi eta ez penere solaskideak euskara entzuten ditudanean. Gora San Pedro jaia! Ordu bete besterik ez, eta gainera, solasean egin behar bakarrik. Euskara zerbatu nahi nuenekin. Jesus, ez da, hauze izugarria. Gerozera ikusi nuen. Nik hain gutxi baloratzen duen ordu